Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu nola sartu behar ditugun ebaluazioko emaitzak inikaren barruan. Bueno, aldez aurretik, suposatzen da ja guztiok jarri kalkulatua ditugu gure emaitzak, kompetentzia espezifiko bakoitzaren emaitzak. Nik hementxe daukat adibide bat, ez dago ikaslerik, lehen kompetentzia, bigarrena, hirugarren, laugarren eta bosgarren kompetentziarekin. Eta hementxe ditut ja kalkulatutako emaitzak. Bakoitzak, pues, jakingo du nola kalkulatzen dituen batzuk Moodleen bidez, beste batzuk izango dituzu zuen kalkulo horri propioa, beste batzuk kuadernoaren bitartez egingo duzu, bueno, pues hori ja bakoitza berea. Goazen ikustera zer egin behar dugun inikan. Lehendabiziko gauza, etorri behar gara honetara, notak, eta hemen ditugu bi aukera, partzialak edo gaika. Aukeratu beharko ditugu lehendabizikoa, partzialak. Partzialetan klikatzen dugu, eta hemen daukagu bilduma utatzailea. Baitugu alde batetik, nire bildumak, nirekin partikatutako bildumak, edo bilatu bilduma izenez. Lehendabiziko ez dugu aldatuko. Eta hemen daukagu ja ikasgaia. Pues nik aukeratzen dut, lehen DBH bat A, musika. Eta lehendabiziko ebaluazioa. Hemen ikusten duzu ez dagoela ezerrez, orduan egin behar dugu, hasi egin beharko dugu importazio prozesuarekin. Orduan hemen daukagu hasi botoia, klikatzen dugu honetan, eta irekitzen da, agertzen dira talde honetako ikasleen izan guztiak, baino ez dago ezer gehiago. Ez daude ez kompetentzia espezifikoak, ez funtsezko gaitasunak. Hori lortzeko etorri behar gara honetara, eta eman behar dugu importatzeari. Importatzen dugu, eta irekitzen zaigu lehiotxo hau. Kompetentziak, aurreko ebaluazioak, Moodleen bidez importatu, Classroomen bidez importatu, bueno, guk egingo duguna da lehendabizikoa, kompetentzia. Klikatzen dugu, eta ja honek esaten digu, importatuko dituzu bakarrik kompetentzia espezifikoak. Beste ikastetxetan honetaz aparte importatzen dituzte baita ere ebaluazio irizpideak. Guk ez ditugu ebaluazio irizpideka ebaluatzen, bakarrik kargatuko ditugu kompetentzia espezifikoak. Ematen digu importatu botoiari. Eta hementxe ditugu bi zutabe, kompetentzia espezifikoen zutabea eta funtsezko gaitasunen zutabea. Guk lan egingo dugu urdin bloke honekin, baina ikusteko zer dago hemen funtsezko kompetentzietan. Klikatzen baldin badugu hemen ikusten ditugu dauden 8 kompetentzia espezifikoak, Eta guk honetan ez dugu ezerrez egin behar, zeren hemen espezifikoetan notak ipintzean, automatikoki joango dira elikatzen hauek guztiak. Klikatzen baldin badugu hemen jartzen du espezifikoak, irekitzen dira baita ere, hemen ja musikarako ditugun funtsezko gaitasunak. 1, 2, 3, 4 eta 5. Honekin hasi aurretik, gogorarazi nahi dizuet, intranetan, dagoeneko ja guztiak idatzi ditugula gure kompetentzia espezifikoen pisuak. Hemen, intranetan 11. puntuan, klikatzen baldin badugu, etortzen gara gure mintegietara, eta nik honetan sartuko naiz musika plastika mintegia. Eta hementxe daukat, lehen DBH-erako musika pisuak. Hementxe daukagu, 1, 2, 3, 4, DBH, hori ja, zuek ja, dagoeneko egina izango dituzue, eta hemen jarrita daukat. Lehen ebaluaziorako, lehen kompetentzia espezifikoa ez dute ebaluatuko, ez da ere, 5. kompetentzia espezifikoa bakarrik ebaluatuko dut, 2. 140arekin, 3. 120arekin, eta 4. 140arekin. Bueltatzen gara honetara, baina hemen ikusten duzue, agertzen direla 5, Baina ni 5 hauetatik bakarrik erabiko ditut kasu honetan 2., 3. eta 4. Zer egin behar dugu orain? Etorri behar gara gure kalkulo horri honetara. Pues hementxe daukat lehen, 2., 3., 4. eta 5. Kasu honetan esan dut, nire ikasgaiarako lehen ebaluaziorako behar dut 2., 3. eta 4. kompetentziak. Konprobatu behar dugu, zerrenda hau, ikasleen zerrenda hau, bat egiten duela hemen agertzen diren izenekin. Zeren batzutan ikasle bat bere onduzego etorri delako, edo desagertu da ikasle bat joan delako beste ikastetxe batera eta hori, konprobatu behar dugu zerrenda hau eta gure kalkulo horriko zerrenda bat egiten duela. Bestela, ikasle bati esleituko diogu beste ikasle baten notak, eta hori ez dugu nahi. Orduan, nire kalkulo horrian aukeratzen ditut
nota guztiak, 25 ikasle ditut, eta eskuinarekin ematen diot kopiar edo kontrol Z tekla. Bale, kopiatzen dut. Etortzen naiz orain inikara. Eta etortzen naiz bigarren kompetentzia espezifikora. Ditugu bi aukera, edo joaten naiz banan-bana bakoitzaren nota ipintzen, edo bestela klikatzen dut 3 marratxo hauetan eta esaten dut notak itsatsi arbeletik. Orduan, klikatzen dut honetan, eta hemen agertzen da ikasleen zerrenda, eta hemen goian, non jarri do, notak hemen itsatsi, hemen goian, eskuinarekin ematen diot itsasteari, edo kontrol V teklak zanpatuz, ateratzen dira. Eta hemen ditugu, nota guztiak. Azken ikaslearena ez ditu, azken ikaslea zen ikasle fiktizio bat, eta hori ez da, honek ez dauka notarik. Eta zer egin behar dut orain, eguneratu. Eta nota guztiak agertuko dira ja zutabe honetan. Eta dauka ja, berak automatikoki egiten du irakurketa hori. Hasierako fasea, fase bikaina, fase aurreratua, edo erdiko fasean. Bale, gauza bere egin beharko dut, 3. eta 4. kompetentzietarako. Orduan etortzen ez 3. gauza bera, kopiatzen ditut nota guztiak, bueltatzen ez zutenetara, itsatsi arbeletik, hemen goian berriro kontrol V, edo itsatsi, eta eguneratzen ditut. Bale. Bale, ja, ikusten duzu, automatikoki nota hau joaten da aldatzen. 3 bat, 2 bat, ateratzen da nota hori. Bale, eta azkenik, 4. kompetentzia espezifikoa. Etortzen ez honetara, eta kopiatzen ditut. Bale, eta berriro nota itsatsi arbeletik. Pegar. Bale, eta eguneratzen ditut. Bale, ikusten duzu, hemen ja baita ere funtsezkoetan agertzen dela nota bat. Hori, etortzen da kurtso hasieran esleitutako bizuen arabera esan genizuen. Nola elikatzen du edo nola uste duzu elikatzen duela zuen ikasgaia funtsezko gaitasuna. Hizkuntzetarako nire ikasgaia, hizkuntzetarako kompetentzian, aportatzen dio 10% bakarrik. Hori ja lan hori egina dago eta automatikoki kalkuloiek sistemak egiten ditu. Orduan, 3 bat, 2 bat eta bat. Honek balio zuen 140, honek balio zuen 120, eta honek baita ere balio zuen 140. Eta hori kalkulo horiek automatikoki egiten ditu eta dagokio 2 bat. Ikusi nahi baldin baduzuen non demontretik ongi kalkulatua dituen notak, etortzen gara kalkulagai honetara, ematen diogu kalkulagai hori, eta hemen ikusten duzu 2. kompetentzia kartzen duela 140, 3. 120 eta 4. 140. Eta ordua, hau aukeratu gabeko ikaslea da, aurreko ikaslea zen, orduan daukagu, 3 bat, bider 140, 2 bat, bider 120, bat, bider 140, eta ateratzen den nota finala da, 2 bat. Orduan, sistemak ongi egiten ari du lana. Bale, ja baitugu kompetentzia espezifikoen notak eta badaukagu nota finala, baino hau oraindik ez da boletinean ikusiko. Zutabe hau pasatu beharko dugula beste aldera. Horretarako ematen diogu gesioni. Hemen jartzen baldin mozu esagua hemen gainean jartzen du. Partzialaren notak ebalazioko notetara irauli. Orduan, eskerreko zutabe honetara irauli. Bale, ematen diot, eta berak egiten du ja bataz besteko bat. Claro, zer gertatzen da? Hemen ikusten duzu 0,80 pikotik gora borobiltzen du gora. Hau da, 7,81 bat, hau izango da 7,81 bat, borobilu du 8 batera. 3,8, hau da, 3,80 ez du borobiltzen. Orduan, kontuan hartu, borobiltzen dutela, sistema borobiltzen duela gora 180tik baino gehiago baldin badaukago.
Ez banago konforme 3,8 hau borobiltza 3 batera, etortzen naiz honetara, eta esaten dut ez. Nire txat ikasle honek merezi du 4 bat. Edo, esaten dut, bueno, kaso honetan ateratzen zaio 9,2 bat, baina jo, eski ikaslea klasean nik nahiago dut 10 bat jartzea. Bueno, pues jartzen duzu 10 bat, editatu dezakezue. Bukatzeko, honekin ja bukatzeko. Oharrak idazterakoan, hau da ja boletinean agertzeko oharrak, klikatzen balin badugu hemen, idazten diogu, eta hau da familiak ikusiko dutena boletinean, bale? Hau ez du tutoriak ikusiko, baina bai familiak edo ikasleak boletinaren bidez. Bale. Dozen momentutan akatzaren bat, jostras, eske hemen jarri diot bat hasierakoa, baina eske lan bat falta zitzaiolako, baina orain ja ebaluazio bilera baino lehen entregatu din lana. Bueno, pues etortzen naiz honetara eta esaten dut, ez da bat, baizik eta orain ja da 7 bat. Gordetzen dut, hemen aldatzen da nota, baina baita ere aldatu da hemen nota. Zer gertatzen zen? Lehen bat zeukan 5 bat. Hau aldatu da, orduan gure aukera da orain hemen etortzea eta aldatzea eta jartzea 7 bat, zeren 5 hau da aurreko nota, ikasle honek zeukan aurreko nota. Bueno, eta imaginazazue, egin duzuela dena ja, eta konturatu zarete izugarrizko akatzak izan dituzuela, edo zutabeak aldatu, kompetentziak nahastu dituzuela, edo ez dakizer, eta esabatu nahi duzuela dena, 0tik hasteko. Oso erresa, etorri behar zarete honetara, bilduma esabatu, ematen diozue bilduma esabatzeari, esabatuko da bilduma osoa gauza bat izan ezik. Ematen diogu berriro, ikusten duzu hemen, berriro hasi naizenean prozedurarekin agertzen dizirela nota hauek. Bale, zer egin behar dugu honekin? Pues sentitzen dut, baina banan jo beharko dugu, eta esabatu beharko ditugu guztiak. Bale? Horrelase bai bermatzen dut dena 0tik hasten dela eta ez dugu akatsik eramango aurrera. Vale? Bueno, pues hause zen guztia ikusten duzu oso erresa dela. Mila esker.